Bazen lanean. Bai, bazen lanean, baina iruro behitxu, bost behi, sei behi, familia handik, soloko genero, etzerako genero, posi, txarritxu eto du bi, tota indabe, babadur neu, etzerako genero txuko esi, Nosko batzuka gaur eta lehente parteko zatzeko. Egunerako gai gure zartzizik. Arrotza batzu saldu, sarria zarrak ekarri jateko. Ordea sarria zarraka, berkeontazan. Maka jontazan orduan ez zer uzinek. Maka joentazan eskaitxe, berkeiztan da. Ondo zuen karuen eskaitxe bada, maka jo, Ara geben gero. Lebatza baino karuo. Lebatza portatea, erdi bi banan dut ortsien. Alortza barrioa, mendio dut ez da zidu auzoa, baina ez ere. Beti pike, lagun badekoa pikek. Orduan egon tezareko, ja gazteka kejaiten dira, gazte, klaro, behar lanan falti gauzak dira eta orduan lan hau tezan, lan da zebeku tezan beha. Eben esan duten, azte duzten, azteren eriga zapatu, domek gaur diraten. Domek agozen bere, edo bedarrak ebai, ziketako bedarrak ebai, gero negureko solo lanapen lagundu haite barik. Ama urtean berez zeti hortu, atxin hortu gaitu dut zeuko nerea, solo gaitu dut zen behin intabak eta hartota horrek. Hortu txua, zelgak edo, asak edo horrek. Ayuntamentu antegrezia horregatik da. Egiten deuren, han negozan, udaletxea negozan. Gero udaletxea, gu garezetu du. Baina nik horri zetu dut, jueza edo ayuntamentu garen izetu nentu nik. Bantxu gero horrek markesetze izan, markestak horrek izan horretanak izan markesonak. Eta markesak berak opetzi, elixen itantzola, zera hau kampo sortu. Gero kampo sortu, urte gero zen kampo sortu, gero zigendu naz, elixen ez eta horrela dara, gaztetxu izten dintzarela, kampo sortu izintzen metro bi gelko golmeaz. Era kampo gente tola asko eta... Gero goke pidino txarrak nintzen da, guntu erru gehien nahi. Hone maketo eta torri denean, gurutek nintzen, hain bera bai du batek gara igual, zapatu domekatan, zapatu eta iganden, 6-6 lagun. Eta igual bat da erdendune, euskal ez da gine, eta dara berda. Eta dara guzkel dure. Eta erdera baina askore fasili duke, gure euskal egiteko ez da? Katalanan, zein zegu, bi bada hori beste, lau eure kataniko da. Guk ez gendu nintzen hori, batute bazan erdera gana, nek ez da nia euskara eta erdera. Eta katiko bastante ondo algatzen ziren euskara, katiko bastante adina, ulertu egin modu, dana. Dana euskara, Ordu bizaren dana euskara. Hemen txesta zinio barri hona, claro, ero estudio dorea, nik askotan otan esaten, gure edadeko ka, hemen estigego, lau estigego, hemen urdu liztina, batxilea raukenik. Gero gu ama hosta mazi urteaz, nire aprendiza zinditzena ofizio giztean, eta gure nabeatzen da zinera. Nia amain urtekina, mendixara birtuan. Urduriz esan nahi daun, gai agua a flor de tierra, horti ator. Eta nik beti ez dut, urdurizen usena da torena, gure da la flor de tierra. Urdurizen edo zilekula joa, zerata metro gitxi barru, gure. Zera, horretela kasko, Igual guzien, el monte, gente gara amarantera eta gure... Arbo, hien gatxartan gure... Polideportibo londo gure, bai. Leku askotan. Gure horta akasatuzko lezetzka, urduliz viene de no sé qué toponimia. No sé, nosotros siempre hemos oído urduliz ese, a flor de piel. Konkurso jota batzuk eta... Gure, hauten egiten gara, gure soziatzen du, gero ze... Horrek erdendulek agendik, herria zertu dut jotu ziren. Hori da txugetek grupo bat egiten txore galai. Ondo jo egiten dugu, txore eta gure gukitxien dugu, txore eta azigintzerela, zerak egiten da, herriko jai egiten txego gazteka, porque beko otxurako genero egiten da, joan polizieko eta, ke fiesta vais a hacer? Probablemente da. Kanta igual bertsolariak ikasitako eta... Bueno, eta honek
ze kantaldi ozengo dira bat, hori kontaklik, bertzolari gara, harik eta kontu jakin jarte bertzolari zeiak, bat da, zake, tenés que, van a contar esto y esto y esto, batzuten. Hay que traducir en castellano, a ver, en castellano. Atar mundu zela traduzio kondun guk, lau erregana justu jahaitik enduzen, eta apurrukora gara egiten du, me van a contar esto y esto y esto y esto, eta egotetzen zen eta la, pues ya pues. Bildur behitxe du bitiko zen, bildur behita ez gu metxuke, horra basea basortu. Baina txartelo gari, guarda zibil, bildur ikade, mendire joateko, zen horre mendire eta horti sortu. Gero pelotako gulpoa, pelotako gauza egiten. Frontotxu edo zelana partikulara, frontotxu ea, pelotaka kampeonato txuke eta egiteko txure nahi. Osatzen nahi eta egiteko esortzen, nahi eta egiteko inberezin nire esan ze, guz hartu betzen, niz hartintzen nahi eta egiteko iurte beretzin. Eta ez da itza, sortzi milioi eta zen urte ustureko presupuesto. Eta hori atrakontu, hori zazpi milion da urtean presupuesto hori. Hori lehena baina gizio da, Bueno, bai, lehena gehiago bezak. Ja gure da konvergentea, Joni da, Jon da, beste konture egin da. Hortzen sopla urturizaren, gehien da urturizaren zarko, soplan, hemen iztezik jaien, Aldabari, septiembre sortzik. Bai. Eta hemen nelezion dut duletxe ziren, sortzik bederatzi. Egun bete dubi. Eta gara anerortzan, beste anerortzan udaletzen da, leku duletxe ziren beste egun bi, zerak, errepetezio zetzen, beti hor du. Sortzik bederatzi ben, eta gure errepetezio han. Eta sopelak gugitioren, berrenten jaie, Santa Cruz da septiembre nabalau. Eta septiembre nabalau Santa Cruz gaieneko ez egitean agorko gurila egaz. Eta gara gurila egakabat aldo ziren, ze, klaro, sopela gure handitxoa eta jai bero batxo hau eta festego bero batxo hau eta bordurizen beti esaten. Baina, fiesta de los veranetes, ¿por qué no hacer otro día? Irean amago jaietan, irean amalau beste tantzena, Hortatzen sopla beti egiten zela goiti beti emeko jentei. Euro geho atzatek direna, handia atzat. Bueno, baina, sopela... Pero estudiante bere asko gara gero, prentzite sopla egin baino. Horretziz aparte gero, sopela guerri zeta gero dugu bazen bezala. Hor prentzia, seigoriala zan. Prentzia, gero seigorial. Biziko du gure atzen, esango nota, biziko du diru modul gure atzen, baina... Maduruk importatzen bat zen. Neskara bat auto bazan akutsu eta... Guapak eta zene, guapak eta motza, leko duzite gure zonte zene, gure beha, batzuk barizu ordu bere suente txon, zen, baina honek enberdin ikutetan itxen da, baina jente zintzen igual eta etortezan igual beste bat endertzu eta... Horrela zikustu behar zutatzen eta gero bueltana... Retirade. Bai. Bueno, zela hueva, hoxe, ur gaskara izintzegu izan, horrek kanpostara izan bidabe, hago herri uslago dizan, eta guegiela. Orduri zen herri zen gora beran dirgoten herritar gauz, gero ze urtik izan ziren, berrota